orain eskerak eman nahi dizkiot Itziar Atienzari bere lezioa gabe. Oraindik ere jarraituko nukelako pentsatzen klitoris Grezian dagoen irla badala. Eskerrik asko. Bai, bueno, oine gauza gero ta zaila jarri nahi dizkiute. Aste honetan bertan ja azkena izan da ezin dala jendea agurtu ukalondoa jotz. Osea, ya está bien, ya ukolondokin ezin da jendea agurtu. Gero ta zailagoa da hau. Osea, twisterren jokatzen ari gara, ematen du. Ukolondokin ezin da jendea agurtu. Besarkadak aspaldin aztu genitun ja. Eskua ematea, hainbeste gel hidroalkolikokin ematen du, baten bati eskua ematea duzunen, gin tonik bati eskua ematen ari gara. Bimusuia porno. Tristea da. Osea, twisterren baino, tristerren jokatzen ari gara, ematen du. Ukolondokin jendea agurtzek, nahi etzin grazia hundik iten egia esan. Etxate, pixka ridikulo sentitzen jendea ukolondoak inagurtzen. Total. Zena, beti gertatzen da, ez dakit, ezaguna dan baten bat ikuste dezunen, horreoten da beti bi segunduko geldialdi bat ridikuloa, ez dakizula zein, eta sortzen da horako, dantza arritmiko anormal bat. Osa, eozein diskotekatan bi euskaldunekin dako eozein dantza superatzen duna egia esan. Baina azkenen, ukolondokin saludatzen bokatzeko, eta bi rapero bezala, what's up, bro, what's up, sis? Hori lagun arten tira, baina esan nahi dut, hor pehatzen do. Baina adibidez, ukolondo batekin ezin da ama bat saludatu. Ama nola saludako zu ukolondoko bat eman da. Zer deu, ama! Oie, respetu falta da. Horrein mezinu da, bam! Belar eskinagoa, jotzea. Baina, oi bai, eskua amak gelakin pasatuta, ama bat da beti. Bueno, euskaldunok salbu gaude guzti honekin, ze oraindik ere mantendu ahal izango dugu, launa kalen bestalden ikusi eta yeee! Horrek distantzia eta lana errespetatzen du, eta Cromañon hori hori oraindikan mantendu ahal izango dugu, momentuz. Momentuz, ze guzti honekin gauza asko galtzen nahi geha. Ez? Neurri guzti hauekin azkenen nun gehatuko da, ez dakit ba, musua zikina daukezula, behatza txupatuta, hemen di pasatzei zu namona hori, nun geldituko da? Nun geldituko da, hemen matraia eta papada arten, hola, bi hostia ematezkizun kuñau zikin hori. Ez, nun geldituko dira ditenak, OMS-ren arabera, OMS-en edo OMEN arabera, agurtzeko modu zuzena orain, eskua bihotzean jarrita agurtza litzake. Hau ze hostia da. Baita zehar, eta gero zein berdeu ere zerkia kantatu. Hoi da, konfusioa Euskal Herrin, ze zein da gure ere zerkia? Zer da, azkenen Gernikako arbola? Gora eta gora Euskadi, pila patata tortilla. Gero eta gauzak gehiago daude galerazita. Eta oain, ez gauzak egiten hasi geha. Adibidez, behitu, nik pena hundia duketze, ostiralontan, 2020 izango ezan eozen urtetan, Urretxuko festak izango zian. Horren ordez, aurten, agian, Urretxun ere beste herri askotan bezala ez festak ospatuko dira. Esan nahi dut, ez txupinazoa, ostiralen, bueno, Urretxuko kasuan ez kainonazoa, ez poteoa, gero kuadrillako ezafarira joateko, ez txosnatan segi, ez kontzertuak entzuten, ez euskal jai egunean, ez baserritar ez jantzita, ez karrozak ikusi, ez tabernatan ez ligatu, bueno, hori beti bezala, eta ez jaiak bukatzeko, hoxe, ezer ez. Eta okerrena aurreko urtetikan astelena jai hartu da naukala. Ba hori de ez. A ber, neurrik, bere neurri, noski. Eta lehenbizi osasuna. Denan, tristerra da, ikustea ez gauzak egiten, gauza ez garela geratzeko arriskuan gaudela. Horrek gauzeztan bihur gaitzake. Osa, inutilak. Eta oinen naiz pandemia zari. Ze ez deu pandemia bat pasatu beharrik izan, neurri guzti hauek pixkanaka hartzeko. Gure artean distantzia fisikoa ezarri dutenean, pertsonen arteko erlazio bertan aspaldi distantzia hartuta gaude. Ultrakomunikazioaren garaian, inkomunikazioa da nagusi pertsonen artean. Eta eskerrak oraindik ere, komunikatzeko bide batzutan, sexuan adibidez, oraindik mantentzen ditugun lehengo itxurak. Beraz, eskuak gel hidroalkolikoekin pasa aurretik, eta beste fase batera pasa aurretik, eskerrik asko Itziar, eskerrik asko Kep, Maria, eta Julen. Ze hostia da ni? Zu beti zaskat mingain puntan. Eskerrik asko da noi! Eskerrik asko da noi!